Kaixo lagunak, iritsi da EITB maratoiaren egun handia eta guk gonbidatu berezia ekarriko dugu Gonzalo Gerrika Etxabarria. Gonzalo Agiak elkarteko kidea da eta berehala izango da gurekin. Bai! Kaixo lagunok, eguerdion, eta Gontzalo ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, Joseba. Dena ondo? Dena ondo. Ez dakizu ze ilusioa egiten diten zurekin egoteak. Guri baitigu ilusioa zu honea etorri izana eguna handi hontan, eta konta iguzu, Agiak zer da zehazki? Ze elkarte da? Bueno, Agiak da antikoagulatuen elkartua. Hau da, ahoz hartzen dugun antikoagulatuen elkartean. Vale, osea, ahotikan hartzen dezuen, sintron hartzen dezuen. Hori da, sintroma edo warfarina. Biak dira antikoagulanteak, antivitamina K. Hau da, vitamina K parte hartzen du odolaren koagulazio prozesuan, eta hauek dira antivitamina K, orduan zailtzen dute odolaren koagulazio prozesua. Hori kudeatzen dute, eta orduan odola finagoa ibiltzen da, ez da? Hori da. Horatik ibiltzen zate ebaki batitakoan da ezin itxi, ez da? Hori da. Arrisku hori daukagu. Gure gaixotasunaren gatik antikoagulatuak egon behar geha, baino antikoagulatua egoteak arrisku hori badakar. Bere gauza dazka. Bueno, guantxe garatuko deudana, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuen. Sano zaude eta ondo zaude, ez da? Primeran. Eta bain gehiago. Bikain, da zukalden zemuz moldatzezea? Moldatzen naiz. Moldatzezea, ikusiko zuen lagunak. Emateu hemen asko pentsatuko gue errebolio dakaula, baina ez platuxa da, eta platuxa ingo deu saltxa berdian, eta geho, kokotxa batzuk ere bai, pilpilian. Adi lagunak saio paregabea atorreta. Eta badakizue, hemen behian, ateatzean telefono hontan, deitu eta xoxak utzi, bale? Bihar deuta, gaixotasun kardiobaskularrei aurre iteko. Bueno, lagunak, eta Gonzalo, garatuko izuet pausuz, nundik noa ebiliko gehan, platuxa saltza berdian iteko garaia. Hemen dazkaun, osae hau guztik, saltza berdian zako dia. Eta ingo deuna da, platuxa garbitu, puxketak atea, eta hortxe utzi. Ingo deulako dendabizi, saltza prestatu. Saltza prestatuko deu, nola? Tipulina txiki ingo deu, baratzuriare bai, goxatuko deu, pipermin pixka botako deu bertara, ondoren, pikante sali altzea? Bai, bale. Piperminan ostian ingo deuna da, irina bota bertara, irina bota ostian pixka goxatuko deu, eta orduan bai botako deula ja. Salda, ni salda barkatu, ardo zurila, eta geho aldio bota osalda, eta ez badak hau salda, ura pixkat. Saltza berdia prestatuko deu, eta hoi dena aberastuko deu, nola ez, arraiakin, patata batzu prejitutare bai, sartuko izkio bertan, arrautza egosiko deu, eta geho laukitan ingo deu, erditikan moztu nahi deun bezala bertan jarri, eta zainzuri batzuk ere bai. Hola, plater printzipal bat izateko bezala, eta plater bakarreko errez eta eharra izango zen. Baina lagungarri, ja, hor dazkau kokotxatxo batzuk ere bai, ingo deuna da, oliotan baratzuria goxatuta dakaunian ateako deu baratzuria, bertara bakailua sartuko deu, bakailun kokotxak, goxatuko ditugu pixkat, eta atea ingo deu. Ostutzen utziko deu, geho pilpila montatuko deu, epeldu, eta jarriko deu saltxa berdia, eta ondoan kokotxa batu. Ados? Perfecto. Bikain. Bueno, lanak banatzeko, baitu. Bai edo bai inbiar deuna da, baitu, baratzuria beharko nun. Baratzuri buru hortatikan, atera 6 ale. Bi erabiliko ditut hemen, eta 4 horreako, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik ingotena da tipulina txiki-txikin, da goxatzen jarriko deu. Venga, ingo deuna da, baitu, saltxa berdia, xote hontan prestatuko deu, horrela xe, eta bestalde ingo deuna da, ura jarri, lapiko txiki baten, arrautza egosten jartzeko. Bueno, esan dezu, zu bai pasa ezula gaixotasun kardiobaskularra, ez da? Zintrona hartzen aizea. Gaur merituzko gonbidatua dakazu. Bai, ez da, merituzko, mekatxiz la amar. Gaixoa naizelako etorri naiz. Bueno,
gaixua zea, o gaixua izan zea, o nola da? Bilak. Baiak, Ba, duela 7 urte edo, nik kirolaria naiz, kirol asko egiten dut. Eta hasi nintzen somatzen deituriko disnea de esfuerzo. Disnea de esfuerzo. Eta hori da, esfortzu handia egiten dezunean, arnasa falta somatzen dezu. Eta, hori ezan normala, eta hasi nintzen, medikutan. Eta mediko batetik bestea ibili nintzen 3 hilabete. Eta ezin zuten asmatu zer zan. Eta hori izan zen zure sintoma ordu. Nekia, arnaz ezin hartu. Hori da, baina bakarrik kirola egiten, Osea, bizitza normalian. Bizitza normalian ez zegoen eta gorputzak oxigenua behar zunean gehiago, ordu netortze zan hori da. Hombre, egia zan 3 hilabete horietan okerrea juntzala. Lehendabizi, bakarrik aldapetan somatzen nun, baina gero igual, korrika egitean lauen ere, hasi nintzen somatzen la disnea de esfuerzo. Osa, korrikalari jasea. Bai. Eta, hori, 3 hilabete asmatu ezinean, eta askenian, esan zidaten, arrazoia zala, biriketan enbolia bat neukala. Enbolia da, birikak ataskatuak daudela trombo txikiekin. Odolbilduekin, hola, o tromboak. Hori da, tromboak. Eta hori ikusita, beraiek medikuek bazekiten, beste nun baiten egon behar zala trombo handi bat. Eta, bilatu zuten, eta hankan neukan trombo handi bat. Eta trombo handi horretatik zatitxoak ateratzen dira, eta birikitan katiatu iten dira. Orduan, nire sintoma, emboliarena, sekundarioa zan, hankaren tromboarena. Baina, kontua zan, hori izan zala, diagnostikoa, eta tromboa desegiteko antikoagulazioa behar da. Eta orduan, antikoagulazio botika jarri zidaten, sintroma, tromboa desegin arte. Bitartean, bilatu zuten zein izan zan arrazoia trombori egiteko. Ekiditeko eta ez berriro ateatzeko, alegia, ez da? Bai, hori da. Eta ez duten ez aurkitu. Ez duten aurkitu arrazoia tromboa egiteko. Orduan, zalantzan egon zian, ia medikazioarekin jarraitu edo kendu. Baina nahiko, gaztea ez dut esango, baina oso adinekoa ez naizenez, erabaki zuten medikazioak kentzea. Eta handik 3 hilabetetara berriro egin. Berriro hartzea pauso entzen duen. Eta orduan, arrazoia zein dan ez dakite, baino nik ja betiko antikoagulatuta gelditu behar. Ezin dezu gutxi eta berri arrisku hori hartu, ez da? Ez da komenigarria, ez da? Bi embolia eginda, 3. nahiko arriskutsua izan duk. Eta ja kendu zaizu hankekuare bai? Hori ez sintronakin kentzen da? Ez dizu operazio bat iten edo ezerrez? Hori 2 edo 3 hilabetetan kentzen da. Orduan, hori ez da arazoa, kentzea ez da arazoa. Baina arriskua da berriro esateatzia behin da berriz, ez da? Orduan, ja bedikatuta zaude, betirako, esateana? Bai, betirako. Betirako. Eta jarraitzen dezu korrika egiten normal, jarraitzen du kirola egiten, edo pixka lasaiago ibili bihartzea, o nola da? A ber, arriskuak ekidin behar dira, hori egia da. Bai. Korrika egiteak ez da arriskurik, baina txirringa ere gustatzen zait mendikoa. Eta horrek igual arriskoa. Igual esfortu gogorragoa izate da, aldapa gora ezin dituzu... Ez, bueno, erorketak eta zaurillak eta hori da arriskoa. Esfortzuarekin ez dakatin. Osa, guain tromboa ez da arazoa, guain arazoa da, elezio bat eukitzen bazu... Antikoagulatuta egoteagatik, hori arrisko hori dakago. Claro, altzea segituan... Odoli gabe gelditu, ez da? Osea, jarioa hundia aldezu euki, ez da? A ber, batez ere bakarri baldin basoaz eta arazo bat baldin kazu zauri bat edo, hori arriskutsua izan daiteke. Baina, momentu batean, erabaki bat hartu behar izan nun. Edo beldurrarekin bizi, edo beldurri gabe bizi, noski prekauzioak hartuta, baina... Buruakin, baina beldurri gabe, ez da? Hori da, buruarekin. Eta orduan, jarraitzen dut txirringarekin, eta bizitza guztiz normala. Baina beti norbaitekin, edo beti kontrolatua, edo... Nere kita ere badaramat motxilan, bendak eta likido koagulante bat, arazoren bat egongo balit, pres nago. Ados. Bueno, ondo, notatzen labana moitzen dekela, notatzen hemen aritza izela zukaldian, Mingaina ere bai, Mingaina ere bai, baina labana ere bai. Vale, ingoituguna da, beitu, oiek, organikoa bota, horbera, zaborretara, hau gorde ingoitugu, eta, ja, bixi xabiltzala, patata zurituko izkiazu, bale? Hau ingo deuna da hemen gorritzen jarri, eta esan deuna, behin, ondo gorritzen dianean, ateako ditugu, ja, zapore guztia oliotan gelditu danean, orduan, atea eta kokotxa sartuko ditugu. Bueno, eta Gonzalo, sintrona hori, kontrolare eman behar da, ez da? Nola da? Negunero hartzen dezu, goiz, arratzalde, guardi, zenbat, bier hartu behar dezu, nola da? Orduak berdin du, baina egunero hartu behar dezu, dosi bat. Antikoagulatuak egon behar gea, mail batean. Ezin dugu antikoagulatu egia egon, edo gutxi egia egon. Mailatik bera baldin bagaude,
tromboa egiteko arriskua eukiko luke. Eta antikoagulatu egia baldimanago, hemorragiak eukitzeko Arriskua da hori arrisku gehiago. Eta orduan nola kudeatzen dezu hori? Zer, aparato bate baizu neurtzeko eta dena, ose? A ber, normalian Osakidetzak eskaintzen du hori. Zeuk egin dezakezu ambulategian kontrola. Baina egia da, ambulategian egiten badezu, kontrola egiten da 4 edo 5 astero. Hau da, zu juten ze ambulategira, neurria egiten dizute, eta ondo ematen badezu, igual 4 astetan ez dezu berriro egiten. Eta, bale, ondo dago, baino 4 edo 5 aste horietan, zure maila alda daiteke pilo bat. Orduan, agiak elkartearen bitartez, agiak elkarteak bultzatzen du autokontrola. Orduan, aparatua ematen digu, eta guk egiten dugu kontrola etxean bertan. Eta egiten dugu maizago. Egiten dugu... 3 astean behin, 2 astean... Astero. Astero egiten dugu, Astero egiten dugu, eta orduan, mailatik kanpo baldima gaude, goitik edo betik, dosia modifikatzen dugu, berriro mailen sartzeko. Eta dosi hori modifikatzeko, bere puntuan jartzeko, adituei deitu behar zaio, medikua, edo zuk kudeatzen dezu adituek baino gehiago, aditu bat izan zea jaia. Bai, badakigu, baina, bueno, autokontralerekin hasteko elkarteak ere formakuntza ematen dizu. Orduan, asaltzen dizu zer egin behar duzun momentu bakoitzean. Karo, ez da berdina mailatik kanpo egon baino gutxigatik edo askogatik. Orduan, segun nola... Zure gailu hori ematen du ez da oso zorrotza, ez da? Bueno, kostatzen ari da. Ni uste dut hau xerraduna da eta zorrotzago dago. Bai, beto. Vale. Dana amuztu itea, dana bizita hontan, da puntxuan jarri berdia gauzak. Bueno, eta orduan... Bueno, elkarteak ematen dizu formazioak zuk autokontrola ondo egiteko. Eta gainera, mediku bat daukagu eskugarri 24 ordu. Elkarteak... Hori, agiak elkartean barruan. Hori da. Eta elkarte hori, zer da, publikoa da, o elkarte itxiba da, edo... Ez, hori, antikoagulaten elkartea da, eta orduan, ari gea zabaltzen eta zabaltzen. Jendiak ezagutzen dunean, hori autokontrola egiteko aukera dakala, gurekin jartzen da harremanetan, eta, gero eta gehiago gea. Gaur egun uste, 1000 bazkide gehala. 1000 bazkide, eta hau zer da, Gipuzkoa, Euskal Herri, o estatu mailan, edo nun da agiak hau? Hasiera batean agiak zan, Asociación Guipuzcoana de Antikoagulaus. Gaur egun gea, Euskadiko elkartea. Eta Euskaditik kanpo ere zerbitzua ematen dugu. Formakuntza online egiten da, autokontrola egiteko aparatua bidaltzen da, eta badaukagu Madrilen eta Andaluzian bazkideak eboi. Ona. Bueno, lagunak, hementxe, behitu, patatak ezuritzen, arrautza egozten, bareutzuiak hemen goxatzen, asko aurreatu deu, eta ingo duna bitartian, arrandi batea jungo gea, bale? Hementxe Donostira, eta ikusiko zuen, arranditan beti oso ondo pasatzen deu, eta asko ikasten du gaina. Oazen bertara. Kaixo, Ainara naiz, hemen gaude Bretxako merkatuan. Gaur espe arraindegian, arraizapalata zitzengo dugu. Arraizapalak arrai txuria dira, eta itxasoan behian egoten dira horregatik handakate forma hau, zapalak. Begiak, denak dakazte goran, 2 begiak goran. Gaur, aukeratu dut erreboilua, mi arraia, platuxa, oiarra eta soldaditoak. Platuxa horia, mi arraiaren antzekua da. Eta gero, beste platuxa beltza, erreboiluaren antzekoa izaten da. Eta hori da desberdintasunak platuxen artean. Horia eta beltza. Eta labian egin daitezke, edo ere baixierretan, errebozatzeko edo fregitzeko, umentzako oso ona da. Baina ez zurri gabe eta garbi-garbiak. Erraz jaten da. Bueno, eta orain, urrengo arrai izango dana da erreboilua. Bueno, azkenian erreboilua, arrai mota berezi bat da. Normalian ez da egunero erostekoa, garestiagoa izaten da. Motita hauek ikusten dela salvajea dela, gero ere bai daude pistifatorikoak.
diferentzia jakiteko zein dan, salvajeak, ba, hemen, daka pedrita batzuk, garria bezala, eta pistifaktorioak lisoa dia eta ez dakatenak. Notatzen dela dena diala berdinak, tamaina berdinekoak, eta gero zaporean ere bai notatzen da. Eta gero ere bai notatzen da koloretasunan salvajekoa normalian ilunagoa izaten dela. Forma desberdinak aldia zukaldatu. Balabian, oso goxua ateratzen dela, patata batzukin edo, o patata gabe. Eta xierretan ere bai, alda egin, eta oso ona da. Beno, eta orain utziko dugu erreboilua, eta hasiko dugu beste arrain mota bat, midi arraia dela, eta ikusten dezuten bezala, hau ere bai oso espeziala da, eta egun guztitan, astean zehar ezin da erosi ere ezta. Eta, bueno, hau ikusten dezuten bezala ere bai, begia goian dituz, dena zapala, eta testura, bere eskatak, pasatzerakoan oso garratza da. Eta hau, sukaldatu daitezke, erreboien antzekoa, edo labian, ala menier esaten den bezala, edo xierretan ere bai, errebozatuta, edo irinarekin, eta oso goxua. Bueno, azkenian, arrai hauek denak tamaina desberdinak egon daitezke. Hemen ikusten dugun bezala, beste mi arrai bat da txikiagoa. Eta orain, oiarrarekin segituko dugu, itxura berdina dauka, eta arrai hau ere bai Kantauriko itsasokoa da. Hau, salvaje izaten da. Eta, prestatzerakoan ere bai gauza bera. Umentzako, primeran, ezurra gabe, azalakin edo azala gabe, oso ona. Mi arraina garbitzerakoan normalian jendeak osuan eramaten du, baina gehien bat azalak entzen diogu. Alderantzizkoa da, oiarran, gehien bat jendeak eskatzen dugula xierretan egiteko. Ez dakiz zergatikan, baina normalian oiarra xierretan eta mi arraia osuan. Eta hemen ditugu soldadituak. Mi arraiaren antzekoa dira, baina txikiagoak, familikoak izaten dira. Kantauriko itsasokoak izaten dira, eta sukaldatzerakoan osuak egiten dira frigitutak, eta oso goxuak ateatzen dira. Asko saltzen ditugu, eta arrai hauek urte osoan eukitzen ditugu. Normalian astean zehar gehien saltzen dana izaten da soldadituak edo oiarra. Eta platuxak ere bai. Eta gero ja asteburuan ja espezial moduan, erreboilua eta mi arraia. Beno, espero dugu informazio honekin, zeo zer ikastea. Zalantzaren bat baldin badakazue, badakizuen un gauden. Hemen, Bretxa merkatuan, espe arraindegian. Agur! Hau, Painara, mil esker, da esan dakoa beti arrandeiekin ikasten, Eta gaur arrai xapalekin. Ze polita. Eta, oso polita, eta baliagarria. Ze askotan geho jutege, eta betiko hiru arrai erostitugu, eta hor gelditzen geha, ez da? Egia da. Eta danetik dago, eta momentuko jan bierda. Eta hemen txe, behitu Karolek bialdu digu gaina berak indako liburua, arrandegiko nagusiak, hemen txe, firma eta guzti, Joseba eta lantalde guztiei maitasunez. Mil esker, liburuzkagatik, hemen txeutzikoet, eta gaina bertako errezetetan bat ere, prestatuko dugu hemen, da abixatuko dugu, zuri da dela. Bueno, hemen txeuzten dut, eta guriakin jarraitu behar dugu. Hemendik indeuna da, batzuiak atea, ja bere kolori hartu duelako, ingo deuna da, bertan, kokotxak sartu, hemen tipulina eta batzuia eta pipermina behitu ja zeitxura dakan, hemen ja hasiko nahi zirina botatzen da goxatzen gure saltxaberdia, eta zuk ingoituzuna patatak moztu, pregitzeko, gehitzeko gure saltxaberdiai, bale? Nola nahi dituzu? Zure kontu. Xerretan? Nabazu xerretan panadera bezala, o nahazu laukitxotan, ola dadua bezala, o zu gudeatu lasai. Ez dago presikan, oso askar moitzen dezula gana, Venga, vale. Oso ondo, talo.
Bueno, eta galdetu nahi zu, itzen dugu pixkat, agiak elkartian ze gauza egiten dituzuen, da nola zuek kudeatzen dezuen zuen egoera, ze gauza gehiago egiten dituzue bertan? Bai, esan dizudan bezala formakuntza egiten dugu, baino zabalkuntza ere bai. Esan nahi dut txarlak ematen ditugu, batez ere bizimodu osasuntsu bat bultzatzeko. Azken finen guretzako, antiko gaulentzako elikadura osasuntsua oso garrantzitsua da. Asko kontrolatu behar dugu zer jaten dugu. Leno komentatu duten bezala, vitamina K, gure vitamina K-aren maila oso garrantzitsua da. Bai, hori kudeatzen du azkenian sintronak, ez da? Hori da. Osto berdea duten janariek vitamina K asko dute, eta orduan asko jaten badeu, sintroma ari gehan olabait anulatzen. Karo, behin artean borrokan bezala azten dira edo, bale. Orduan, ahal dugu jan, baino modu orekatu batean, modu konstante batean. Ezin dugu aste betean brokoli asko jan, eta horrengoan ez errez. Batez, karo, pues que bestela desoreka hori tobatuko zu, ez da? Hori da. Eta hori, adibidez, orduan, osto berdek esan dezu dazkaen elikagaiak, Bai. Perexilian ebai topatuko dugu, orduan? Perrejila izan daiteke, brokolia, letxuga batez ere aritzakoa, horrelakoek. Eta zuk orduan gutxi jaten dezu, ez dezu ezer jaten, o jaten dezu, baina beti antzeko jan behar dezu, hori da, modu konstante batean. Askotan zabaltzen da hori, ez dezu hori jan behar vitamina kadakalako, eta ez da egia. Zuk jan dezakezu nahi dezuna, baina modu konstante batean. Eta gero beti, autokontrola eginda, beti aukera daukazu dosia ajustatzeko. Baina, Babitu, nire semia alergikoa dakat. LTP da proteína de vegetal. Vegetalen proteinai. Eta gurire medikok esan ziguen, zabatutan jende egitegu, honen alergia daka, 0. Baina gero hartzen du nian, zamba. Eta orduan esate digue, bai arrozan badao, barazkitan dao, frutuna salen dao, baino janin behar du. Baina, zu esan dezu, beti pixka jan behar du. Gorputzak oitzeko eta kudeatzeko. Zatekan, okarro izateala, guztiz usten baezu, gero jaten dezun egunian, dan brote ematen dizu. Bai, ematen dizu, gogor. Hola da, gorputzare bere inteligentia data. Guretzako ere antzeko zeo zer da, guk hori orekatua izan behar da. Ezin dugu momentu batean gehiegi jan, eta gero batez. Hemen, ingo deuna da, saltxaberdiantzako, desente perexila bihar deu, baina bihar deuna da, ostotxok harrapatu, eta zutoinak, hemen organikoa gotako ditugu. Nere kontura. Venga, zure kontura, patata martxan dazkau, hemen ikusi zue, ateatu batzu jak, hemen, irekin txiki bat eman dio, beste 30 segundu eukiko itutor, eta gero ateako deu, bere beruan ingo hor konfitatu, eta gelatina guztia ateatzia, gero epeltzen danean, hasiko gea bira eta bira. Eta hemen ingoetena da, honei eman. Eta zu, elkarteko kideetako basea, ez da? Bai. Zenbat kide zaudete horro? Zenbat, ze egin kizundak azuzazki? Kidegea, hori, leheno komentatu dugun bezala, 1000 kidegea. Hori, kide, baina zuzeare bai lankide, ez da? Hori da, bai, lankide voluntarioak ea, noski, ez dugu ezer kobratzen, baina elkarteak kudeatu behar da. Eta hori ni idazkearia naiz. Batzarrean gaude, zakiziur, baina, 10 lagun edo, elkartearen presupuestoa ez da txikia, 120.000 euro urtean, orduan hori ondo kudeatu behar da. Medikua gaur egun kontratatua daukagu, administratiboak ebai, hori kudeatzeko batzarra daukagu. Eta gero, egiten dian beste ekintzak, adibidez, txarlak. Txarlak eta zenek ematen ditu? Zuek ere bai jute esate txarlak ematea, o jende... Baditugu erizain batzuk borondatez kolaboratzen dutenak, eta horiek ematen dituzte batez ere. Gero adibidez, duela egun gutxi, uste izan zala, azaroaren 19an, antikoagulateoen eguna internazionala zan, eta orduan, antolatu genuen jardunalditxo bat akuariumen, oso polita, mesa redonda bat aditu batzuekin, gero akuariuma bisitatu, horrelako gauzak iten ditugu, bai. Eta horrelako gauzak oso garrantzitsua izan behar, bai, antzekotasunak dazkaen gaixuei, azkenian lagundu itea, ez da? Bestekin hitzeiten, besteen esperientzi jakiten, eta horrek asko laguntzeko, ez da? Bai. A ber, antikoaguleten gauza hau, nahiko partikularra da, baina, gaixotasun kardiobaskular 1000 daude. Elkarte ezberdina, jende asko implikatua, orduan, horrelako ekintzak oso interesgarriak izaten dira. Usten duena baino jende gehiago daka, ez da? Asko. Zenbat
gaixo daudeola Euskal Herrin? Bueno, a ber, Datuak... gaixotasun kardiobaskular 1000 egongo dira, nik ez detori kontrolatzen, baina adibidez, bakarrik antikoagulatuta Euskadi mailan 50.000 lagun daude. 50.000 lagun? Lagun antikoagulatuta bai. Katxiz, amat. Eta gaina Horrekin bakarrik, baina, gero, bihotzeko gauzekin, eta zenba gauza egongo dira. Jope. Eta geota gehiago, eta geota gaztio, eta geota... Eta nondik ganeldu, zer esaten du ezin da? Gehien iten duna, o elikaduratik hartu behar dio, edo... Batek daki, lan gutxio inbiar deu, edo nondik ganeldu behar dio. Estresa izango da, ondoan daukagun, ez dakit kutsadura, edo ez dakit, eta gero, ez dakit, janaritan, komposizioa nola gauza gehiago dauden, kontrolatzen ez ditugunak. Industrializatu dian produktu eta konservantek eta ez da jakiten izazki, baina garbi da hona da, sintrona hartzen dezuenian edo ja gaixote zeatenian, bai edo bai, elikadurai buru belarri jartzen zeatela, ez da? Eta orduan nahi du esan, gure osasuna elikadurakin zerukusia handia dakala, ez da? Nik uste danon asunto izan behar dela, elikadura osasuntxua danontza da ona, baina, kasu batzutan, are garrantzitsua, noski, bai. Bueno, hemen, nola pikatzen zuzu perezila? Normalian basu batean sartuta eta goraizekin. Goraizekin, ez tek txarra, ideia honaek, Baina, nik emango izut, nola iten deten nik, eta bitu. Ikaina, zuk labana ondo moitzen dezula, seguro ondo ingo zula. Igual, dana gehitxo izangoa, bitan ingo zu, bale? Eta nik iten detena da, pelotatxo bat iten det, ondo itxilla, konpaktatu aldeten dana, eta lehendabiziko pasada, fin-fina iten badet, behitu, txiki, lehendabiziko pasada fin-fina, hor apretatzen juten naiz, beti hola zapala egotia, zeatikan askotan azten bagea hor bueltaka, 1000 aldiz pasadeur labana txikitzeko. Eta hola, pasada hon batekin, betu ya nola dakaun, perezila. Trukoa da zanpatzia ondo, bale? Eta gero nahi beste lau pasada eman, eta ja, perezila pikatuta dakau. Venga, zure kontu. Neria baino horrezagoa, bai. Bueno, desberdina, bakoitza, cada maestrillo tiene su truquillo, esatean bezala, orduan, hori ere ondo. Eta nindetena dagau saltza berdia, baina guain txurillan dakau. Vale? Dio ja, bukaeran, sartuko jau pereziloi dana, eta orduan kiston berde puntxu emango jau, eta freskotasuna. Batzuk iten du saltza berdia perezila hasieratik botata. Behazte batzu bukaeran. Nik hau bortako jo nahiko bukaeran. Segatikan, freskotasun gehiago narbarmentzea eta berdia askoz politagoa gelditzea. Bai, bestela iluntzen juten da berde puntxu hori. Eta hemen eba ikusi zuen bezala haure, aida hemen gure gelatina askatzen, arrautzare gozi jatea deu, eta platuxare garbitzen hasi bihar naiz. Bueno, eta etzea eskutzik etorri, ekarrituzu platertxo batzuk. Nondik ekarrituzu? Bai, hori oso kanpaina polita da Gabonetarako. Opari solidarioa. A ber, zer da, zehazki? Opari solidarioa. Zer dijo, hemen barruan, kaxa barruan dago? Hori da oparia montatuta, baina, barruan dagona hori da. A ber, platatxua. Objetua bera ez da garrantzitsua opari solidarioan, mezua da. Mezua, bale. Orduan guk, ajiakek bidali nahi duen mezua erlazionatuta dago elikadura osasuntxuarekin. Orduan badago edo, teoria bat, el metodo del plato, esaten duena, denetarik jan behar dezula, baino proportzio egokitan. Orduan, platerra honetan, platerra banatuta dago 3 zatitan, zati handi honetan, barazkiak eta horrelakoak juten dira. Ez aldizu berde gehiagi jarri. Sintron gehiago hartuko etordu. Bale, orduan hemen barazkiak behar dute, ez da? Karbohidratoak, hori proportzia txikiagoan, eta hemen proteina. Earra, baten 2 aldiz jango zuna, baina, Baina, gogoratu, hemen opari solidarioarekin garrantzitsuena dela mezua. Orduan, ez da objetua bera, baina. Ze ona. Eta, jaki aldetikan, asko jatiak eta gizenak eotiak eta oso arkala, ez da izu ondo etortzen, ez da? Seguro bihotzarako ez da launa. Ez da bat ere ona, ez da? Launak, hementxe lan asko aurreatu deu, gero ingo deuna da saltxaberdia amaitu, arrautza zuritu, hori ligatu, eta bitartian jungo gea Amaia Diaz, de monasterio guren gana, eta beakin beti elikadurakin gaude, eta gaur, erakutsiko dugu, gauden gaiakin nola elikatu berrian. Kaixo eguardion, Amaia Diaz de monasterio gure naiz, Oñatitik,
Eta aipatu nahi dut, EITB-ko maratoia, zaindu zure bihotza, zelako importantia dan. Guruzu geixo jakin, etorri! Bihotzaren zaintzarako elikadura. Nondik hasiko gara? Paziente bat datorrenean elikadura zaintzera, lehenengo egiten duena da, ikusi egunian zehar, astian zehar zer jaten dauen. Protagonistak izan bidia, barazkiak eta frutak, hemen dakozunak, oin garaikuak, ez da? Frutak egunian 3 behintzet, eta barazki asko sartuko bere plateretan. Zuntzak bitu, zuntzak bihardia, zuntzak egiten daue, komoikokos estiloko joku horrekin akordek izarai, arrapo egiten daue, komeni ez diren gauzak, eta horrein artean, egongo dia, koipe txar horrek. Entzun inbixako bihotzari, eta emozionalki nola gauzen be erreparatu inbia da. Orduan, elikadura eta psikologia landuku gehi ariketa, mugimendua. Zatek izaten dut zetori? Gerri bueltia importantia da arazo kardiobaskularretan. Diabetesa, tentzino altua, kolesterola, eta arazo kardiobaskularrak oso erlazio zuzena dakoi zagarri txuriakin. Gerrixan gerak eta sekun pixu horrekin. Orduan, entzuten hasi bigara gure gorputzak zer dabilen esaten. Bigarren platerera balin bagoiaz, hasiko gara arrain urdina geiketan. Fletxa formia balin badako urdina da. Horrekiakuak inbiu gehitu asko astian ziar. Eta asko esaten dunean da bentzat astian 3 egunetan arraina gehitzia. Lekaliari berzbe protagonismo emuten hasiko gara, momentu honetan sakramentuak alde batera itxikoitu. Zate bihotza zainketan gabiz, eta ikusi bihu aber elikadura plan horrek 2-3 hilabetetan gure analitiketan ze efektu dakon beste botikak ero hartzen hasi aurretik. Lupa jarri bisako trans estiloko koipiari. Koipe horrek ez datoz era naturalian gure janarietan. Ez dator esnian, ez dator arrautzetan, dator prozesatuta datozen janarietan, produktutan, industrialetan. Horrekin ojo ibili bigara. Horrei dia koipe oso arriskutsuak. Eta horrei dia kanporatu biunak. Arrisku edaku grasa transetan eta gatzetan. Gatza. Fuera gure elikaduratik neurribariko gatza. Eta gatz horrek janari prestatu eta industrialetan asko daku. Zerri jarreko xok detailia? Frutu lehorrari, intxaurrari, urrari, asixari, asixa kalabasa pipak, girasol pipak, aguakatia, oliba, olioa, gordina, gure elikaduran errezeta egokixak preparauta. Orduan, labur bilduz, elikadura dieta mediterraneoa, kantauriko dieta ikiak omenixaku. Lekale asko, arrain asko, bigarren plateretan, barazkiak, garaikuak, kolore pila bat, akordau, kolore gorriak, gure bihotzien dakon efektu positibuakin, eta emozionalki azarre eta betik aurpegi txarrakin, horrepe gure bihotzari kaltea handixa ikena. Estres eta gauzenian, bizitza sedenta isua iruaten dunean, oso agenda betiak dakunian, bihotzak asko sufriken dago. Deskantzua oso importantia da, lokalidadia. Hau ez da bakarrik dieta, salida askoko plangintza bat inbia da, eta multifaktoriala da. Gero fijauko gara pikintxo bat, zenbat ur eraten du, ura, frutak eta berdurak lagunketan dozku azete tasa handixo izaten, eta nekatuta eta estreseta gatozenian jateko modua asko aldaketan dago, elikadura emozionala, eta ze garrantzitsua dan bizitza aktibo eta kirola ikia. Kirola, mugimentua, lanaren, dakun lan motaren arabera, eta indarra lantzia. Arazo kardiobaskularra dakunean, botikak hartzen dunean, batera garritasun bat egon da elikadura eta botika horren artean. Adibide txikitxo bat. Antikoagulantiak hartzen du, antikoagulantiak eta vitamina K ez dia ondo eskonketan. Kalte ikixau, baten efektua. Ordan, vitamina K dakoin barazki eta frutak gure elikadura planetik etara egiten du. Zelako garrantzitsua dan aholkularitza nutrizional egoki bat eukitia olako kasutan.
galdetu, aztertu eta lasaixo biziko zera. Gure bihotza entzuteko momentua da, gure zaintza iteko momentua da, eta ze garrantzitsua da, zer ekarten duen etxera, ze prekozin hau, ze janari industrial. Grasa trans horrek oso arriskutsua dira eta lupa jarri bisa borreri eta irakurrin bio etiketak. Bertako produktuak erosi, karnize xafan, peskai xafan, bertan sukaldatu eta momentua da, entzun bihotzak. Amaia, mila esker, egia esan zurekin beti ikasten gaude, gero inbierduna da kasoin, kasoin, kasoin amaiai, oso aditua da eta asko ikasten dugu. Urrengoan ez, zure saiongo gea, eta gero, benetan eidunak, olako honena da, profesionalen jun, galdetu, eta... Horretarako daude, bai. Horretarako daude. Mila esker, da gurian jarraituko dugu. Beitu hemen, ia ez, hemen, perexia bota eta saltza berdia inda egongo zan. Patata sartu, eta saltza berdian patatak. Ila errak eta arrautza bat horro eskafatu, nahiko gaur ringo deuna da, platuxa sartu, goxatzen utzi, eta gero beste osagaiak botatzen jun. Ze itxura ona, Aidek itxura hartzen, bai. Eharra, bai. Poblatuko eta gatzan puntuare bai jarriko jau, gatzik ez dio bota bain dikan. Eta hemen, behitu, agostu zaigu, da behitu nola azpian ja gelatina nola dakan, eta gainean desiente koipe daka. Hori hasita vuelta, ja ligatzen hasiko zan. Baina iten badio golain. Eta gaineko olio pixka kendu, baiko gelatina gabe, albadeu bakarrik olioa, gelatina pixka joten bada, ez da segertatzen. Bakizu pilpila emulsioa dala, ez? Bai. Aldigatzen ona zehazu, ez da? Bueno, ezken ni kimikaria naiz, horregatik. Bai, baitu. Pixka kendu, ez zitzen nahi genio kendu, ez da, azpiko ari jungo zait. Kimikaria zea ordun, Bai, formakuntzaren altik, bai. Eta jarraitzen dezu hortan zerbait iten, edo? Bueno, bai, irakaslea naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean eta Kimika Fakultatean, bai. Bale. Emulsio hori nola gertatzen? Ni maionesan beti gertatzen. Zergatik mosten da jendia esatu, eta hor, da honian ez da, uran arrautzako zuringo dakan uran molekula batek hartzen ditu 3 olioanak, ezta? Hori da. Gehiago hartzen ditu nian, moztu ditea, ezta? Bai, banatu egiten dira bi komponenteak eta moztu egiten. Eta moztu egiten, ez da izorratzen, ez dago txarra, baina dago deskompoz, nola esatea? Bueno, bai, banatuta izango ditzateke. Banatuta. Eta berriro ligatzeko, beste zuringo gota, ur pixka gota, eta gero aztegea berriro, ezta? Nik hori ez dakit egiten. Behin mosten zaidala, ja, botatzen dut. Ba ez bota urrengoan mosten bazaizu, beste ontzi baten arrautza berri bat bota, eta hua junarea botatzen, eta berreskuratu egiten dezu. Bale, olioa izango baliz bezala, pixkanaka. Hoi da. Bale. Bueno, hemen, jungo zea hola bueltaka, bale? Pixkanaka, bale? Eta hau ligatzen, bale? Ja kimikoa zela ez dizu kontatuko gehiago. Hori da. Bueno, zeo ze gehiago utzi deu elkartian... Agiak elkartetikan? Bueno, garantzitsuena esan da dago, baina egia da, komentatu dezakegula, igual pentsatzen degula, antikoagulatuta gaudenok gehala adineko jendia. Igual nik ematen dut pixka gazteagoa, baina beti pentsatzen dugu amoinean edo aitonan, eta jende oso gaztea ere badago antikoagulatuta. Aurrak, umia, jaio berriak, ez da? Aurrak ere bai. Eta orduan autokontrola egitea oso garrantzitsua da, kasu guztietan, baina aurrekin are gehiago. Eta aurrekin nola iten dute behar autokontrola? Badaude, 2 urteko aurrak adibidez, ez da? Bueno, kasu horietan normalian ondoko norbaitek egiten du formakuntza. Normalian gurasoek egiten dute, eta, prozesua bera autokontrola oso simplea da. Zea, horratz batekin ziztada bat egiten duzu behatzean, ateratzen da odol tantotxo bat. Diabetikok eta egiten duen bezala insulina hartzeko. Oso antzekoa, bakizu hain diabetikoak, mobilarekin pasatzen dutela sensoretik, eta ez dute odola behar, baina bueno. Hori ez zaizu iritsi guaindik. Oraindik ez zaigu iritsi. Guaindikan. Orduan hori, ziztada bat egin behar deu, odol tantotxoa tira batean jarri aparatuan, eta horrek ematen digu balorea. Baina egia da, aur batek egiteko, gurasoak egiten dutela. Eta hori esaten dena beti, ez da igual sintrona azten da pertsona bat helduago dana, o pertsona bat zerbait gertatzen zaiona, beti esaten da behitu horrek ze bizimodura mandun, asko erretzezun, asko erretzezun. Zezaten du 2 urteko metxo bat ematen dionean? Nondik aneldu hor? Patologia ezberdina daude, asko daude, eta, irten bidea da antikoagulazioa. Nere kasuan ere bai, komentatu dizut, 3 hilabete hon nintzala mediko batetik bestea arrazoia jakin gabe, beraiek ezin zuten ulertu
nola nire bizimoduarekin, kirolaria naizela, ez detela erretzen eta nola egin nezaken trombo bat hankan. Ez dakite, eta ni ez naiz lehenengoa. Badaude kirolari ospetsuak, hori, tromboak egin dituztenak. Naiz eta bizimodu osasuntsu bat eraman, bueno, egiten dezu, eta... Eta gertatzea, arrazoi bat egongo da, baina momentuz ez da ezaguna. Eta, hoi gertatu zaizunetikan, asko aldatu zaizu bizitza? Asko aldatu behar izan dituzu zure ohiturak, zure egin beharrak? Ez. Nire bizitza, betiko bizitza egiten dut, egia da, komentatu dugun bezala elikadura zaindu behar detela, hori bai. Egunero gogoratu behar detela sintrom hartzeaz, hori garbi. Eta, zeo zer utzi dut, adibidez, leno egiten nun barrankismo pixkat, urtean behin edo juten nintzen, hori bai kendu detela, hor bai arrisko handia dagoela. Eta guain barrankismo eta zule adrenalina hori nun ateatzituzu. Hori, nire kilorarekin nahikoa dakat. Mendiko txirringak asko laguntzen dit. Jarraitzen dezu juten ordu mendira. Bai, jarraitzen dut. Eta, bestela, egun libretan, jaiegunetan, ze gustatzen zaizu ditia, zer zintzu dira zure jobilak? Txakurra dakat, txakurra aktiboa, orduan asko juten geha mendira, eta hori, mendiko txirringa emaztearekin ere bai paseatu, nahikoa dakat. Nahikoa, horrekin guztua. Gero ze, ondartza salia zea, o mendira zinefilua zea, o ze gustatzen zaizu ditia? Oso zinefilua ez naiz. Netflix jartzen dut, eta betiko seriak ikusten ditut. Bai, aire librean gauzak itea asko gustatzen zait. Mendia batez ere, ontxo bila ere juten naiz. Denbora pasa. Ondo. Nun ez dizu galdetuko, zeratik, hori sekreto ondila izatea, Eta, zerbait laga inbiar izan dezu itia, esatezu faltan botatzen dezu, edo... Egia esan ez. Horrelako gauza barrankismo eta gustatzen zaizkit, baina, ezin bada egin, ez dut egingo tal. Azkenean, horrelako gauzak urtiak inutzi berri izaten dira, eta leheno berandu, pizkaren notorri zaitu, eta... Leheno eta berandu. Zeitxura, pilpillo horrek, Ondo, ez? Ondo, guain abazu, behitu loditzen juteko, ditizu pixka gota trita jarraituten. Pixka gota jarraituten. Ikusten not pixketarina zegoa. Guain loditzen jungo da, botatzen jutezean enian olio gehiago. Baina, hoi, leheno esplikatu duen bezala, maionezakin, puntxu batetik pasatzen geanian, ez da kapasa gelatina hori, oli hori guztia harrapatzeko, eta moztu iten da. Orduan ibili behargia justua gotatzen. Baina, hori dan harrapatuko izu, pixkanaka. Bale. Earki goaz hemen, Guain honei, behitu, temperatura jetxintzaio hor arraia bota jotelako. Hor reukiko deu 5 minutu arraia egiten. Pixkatilloko deu temperatura. Eta ikusi ezue, indetela saltza berria prestatu, eta hemen ere bai hori gertatu da. Ja, olio irekiten da honenian, evaporatzen juten da ura, eta olio ateatzen da. Horrezen nahi du esan, bere komposizio hori desorekatu indala. Baina, nahi gustatzen zaitola pixkateotia, zeatikan arraia botatzen deunean, arraiak ere bere ura botatzen astea. Eta, balin bakau bere puntxuan, gero, potxolota guztua geratu berren, ingo dana da oso leuna gelditu. Orduan gustatzen zait pixkat, olioa soberen ukitzia, eta arraia juten da nenian bere zuku kaskatzen, berri odena ligatuko zaigo, behitu nola da hemen ligatzen. Eta hemen guain ere bai ingotena da, arrautza zuritu, bertara bota, eta gelditzen zaigun gauza bakarra da, behitu, ingo jotena da, arraiai buelta eman, osagai guztik barruan sartu, tapatxua jarri, eta guantxe bueltatuko gea. Kusiko zue, inbiar deuna da itxoin, hau itia, zeatik amezela gaur egun etorriko da, eta gu hemen arraia ingabe. Zandakua, buelta emango jot, eta osagai dana barruan sartuko ditut, Bantxarte lagunak. Hemen ibili gea Gontzalo eta Bilok, eta osagai bat gehiago botatzen gainun da, eta guen arrautza falta zaigu ama. Hemen kokotxa jarritugu, batzu jarri hor bertan, eta nik arrautza jarri, eta listo gaude. Gontzalo, nune eskuragarri daude plater solidario hauek? Ajiaken elkartearen sedean, aiete dagola, pagola eraikinean, hor eskuragarri daude. 10 eurotan saltzen dira, baina gogoratu, garrantzitsuena ez dala objetua bera, mezua, baizik,
eta, bueno, horretaz gain, elkartearekin kolaboratzen dela. Mila esker etortzegatik. Eskerrik asko zuri, Joseba. Ire zautzia, Gonzalo. Berdin. Eta plateraratu behar nu, baino pena bat ematea, eta goxua da hola kasulan bertan, hola utziko deula, eta hemen, pilpilan indako kokotxak, eta badakizue, eite maratoian, egun handia da, telefono onta deitu, gaur bertan, eta xosak bihar ditugu, launak, zuen eskure badaota. Agur.